Eta Jokin, pixka bat hitz egiten jardungean ez izan ditzazkegun arrisku ez edo, aukerak ere zabaldu nahi ditugu, eta horla gaur egun agertzen den nagusienetako bat desazkundea da gure inguruan, baina horrek bai eragiten duela postazkuntza ekonomia bat edo garatzea, zuk hori landu duzu pixka bat, nola ikusten duzu? Bai, bueno, agian ez, desazkundearen kontzeptuak eragiten du polemika, ez, ekonomialari batzuk esaten dute, baina nola desiratu daiteke atzeraldi ekonomiko bat, ez, hori gure historia ekonomikoan katastrofe bat da, ez, da, bueno, nik uste horre pausatu eta ongi argudiatu behar dela zer esaten dugun desazkundeari buruz ari garenean. Eta agian desazkunde gintzaren ideia ere proposatu daiteke, ez, pixkat. Ez dala egun batetik bestera gizarteak hasiko direla desazten, baizik eta egunero, ez, praktikatu behar dugun zerbait, ez, pixkat. Demokrazia ekonomikoan ideia hortan, ba, ez dakit, kontsumo kooperatibak sustatzen, elikagai agroekologikoak produzitzen, produkzioa birtokiratzen, eta abar, ez, pixkat, prozesu bezala ulertzearen zera hortan, ez, desazkunde gintzaren ideia. Eta kontua da, ba, pixkat, postazkunderako ekonomia hori lortzeko, nolabait, gure loditasun metabolikoa, ez dakit nola esan, gure materia kontsumo maila hori murriztu behar dugula, ez? Murriztu behar dugu nora, ba, planetaren mugetara, ez? Orduan, proposamena da, ba, pixkat, gaurko borobil hori edo gazta hori murriztuko dugu planetaren mugetara egokitu dadin, eta gero, ba, izango da, post-azkundeko ekonomia bat, hau da, ez da, ez aziko, ez jaitsiko, nolabaiteko fluktuazio batzuk izango ditu, baina egongo da, nolabait orekan, ba, urtaro ezberdinekin, edo ez, pixkat, ba, planetaren mugekin, eta behar sozialekin, ez da. Eta pixkat, metafora batekin esateko, hau irakurri nion, Parrik izeneko ekonomialari bati, ari da, desazkundearen inguruan, ba, pentsamendu interesgarria produzitzen, eta berak esaten zuen, atzeraldi ekonomiko bat azkundea desira duen gizarte batean katastrofe bat da, ez? Hau da, langabezia igotzen da, pobrezia igotzen da, tentsio sozialak igotzen dira, ez? Hori badakigu, ez? Kapitalismoaren historia ezagutzen dugu. Kontua da, azkundea desira ez duen gizarte batean hori ezela gertatuko, ez? Hau da, desazkundea izango zen dieta moduko bat, ez? Dieta ondo pentsatua, planifikatua eta kontrolatua, ez? Eta hori osasungarria ere izan daiteke, ez? Piskate, ez da pisua galtzen dugula egun batetik bestera, ba, olako, ez dakit, istripu bat eduki dugulako, baizik eta poliki-poliki bagoaz, ez? Pisua galtzen, eta nolabait osasunan irabazten, ez? Bizkat, hori metafora hori gustatzen zait, ez dakit nola ikusten duzun. Bueno, erakargarritasunari begira nolabait, bai, desazkundea ipedutakoan niri etortzen zaidana bada, bueno, ego Ameriketan eta Amerika Latinoan erabiltzen den kontzeptua, buen bibir, ez dira inundik inora gauza berdina, baina bai batek baduela kutsu negatibo bat edo konnotazio negatibo bat gehitu zaiola desazkundeari atzera egiteari bezala, ez? Baina arte garatu duguna eta ustez ongi egin dugun hori desera ikitzeari, eta besteak berriz baduela askoz ilusio pizteko gaitasun handiago bat, ez? Ongi biziko zaren norabait egiteko bidea. Bien arteko aldea bada batetik batek desmantelazio bat eskatzen duela, eta besteak aldarrikatzen duela, baien sinergia gehiago izatea naturarekin. Alde horretatik, batez ere iruditzen zait desazkundeak bere bidean aurrera egingo badu, orduan hurbilduko dela buen bibir horretara gehiago, baina bueno, oraingoz ez direla bat ere antzeko kontzeptuak. Hala ere, bai iruditzen zaidana da, eta desiragarritasun falta hori egozten zaionean desazkundeari, badela trampa bat edo gezur bat, ze desiragarria den kontzeptu baten alde ere ez da egiten. Hor askotan terminologian eta galtzen da beste nunbaitetik ez eragitatik, hori iruditzen zait.
Eta, bueno, gero desazkundean, nonbaitetik ikasi beharreta, bueno, batez ere gastu energetiko handiena garraioan daukagula ikusita, eta garraioa gehien txuena elikadurarekin lotuta dagoela ikusita, ba, iruditzen zait oso arlo beharrezkoa begiratzeko, desazkunde ikuspuntutik. Baina aldi berean iruditzen zait, hor eredua bera ere zabalagoa dela, eta badela adiera ezgarren nun zabalago begiratu behar diogun, ze elikadura sistema osasuntxu bati helduko badiogu, elikadura hartuta adibidetzat, baina ikusi behar dugu baita ere denako ez daukagula eskumenik elikadura osasuntxu bat ukitzeko gaur-gaurkoz. Hori gertatzeko zer egin behar den, eta beti doakigu burua egin behar diren erabaki politikoetara, hartu behar diren neurri instituzionaletara, eta hor lagoa adibidez adierazgarri ikerketa bat, duina, proiektua dela, horrein zuten ikerketa oso ona da. Nekazariek zer lan egiten duten, bai, lankarga aldetik, produkzio aldetik, behaien produktuak ekoizteko edo. Eta horrik ustean da, saltzen dituzela aldutenaren azpitik edo beren prezio duinaren azpitik egin behar izaten dutela lan. Eta hor bai eskatzen dena lan politiko bat, eredu bat aldatu behar dena, baina eredu horretan zein da lauka kontsumitzaileak. Zegia da, kontsumitzaile zabala hartuta, eta lehen esaten genuena, euskal herritarra, la homogeneo hartuta, bagian denok ezin dutela, baina zenbat kontsumitzaileak egin dezakete eredu horren alde. Zenbat sektoretan dauzkagu fragmentatuta, eta bakoitza bere txokotik lanean jarri, eta eredu horren alde bai, baina praktikan zenbat egin dezakegu. Hor, niri zaila egiten zait, bere iztea ea zenbaterainoko den ardura politikoa, zenbaterainoko den ardura gizarte ardura bat, maila sozialean hartu daitekena. Bueno, hor. Eta gero bai irutzen zaidela beste kontu bat, eta desazkundearekin ere etortzen denean, lana, ez? Eta zenbat denbora pasa behar lehen lanean, zer eribilme gara gutxiago ekoiztu behar degula, gutxiago konsumitu behar degula, ba, bueno, horre gurpilak pintxazo batzuk eukitzen hasten da. Ez da egite lanaren gaiari heldu nahiko zenioken. Bai, bueno, igual lotuta daude, ez? Nekazarien produktu osasuntxuak ere lana den neurrian. Eta, bueno, nik uste horre ez dakit automatikoki gertatu den, baina gertatuko den, baina bai egin behar dela lan bat, ez? Pixkat, nola baita, balio soziala emateko bertakoari, ez, agian oso entzuna da, eta agian badaude kanpainak, ez, baina oraindik eta gehiago, ez, eta esaten badugu, ba, produkzioa birtokiratu behar dela, eta, ez, txikitu behar garela, ba, nik uste dut, kanpaino horiek, ba, hori, biderkatu beharko liratekela, ez, eta baita ere, ba, bueno, elikadura buru jabetzaren gaiarekin, ba, lurrera sarbidea erraztu, ez, gazte belaunaldiak ere presta daitezela, nola baite, bere burua elikatuko duen herri bat izan dadin. Eta lanaren gaiari dago kionez, noski ez, hor dago lana eta errentaren arteko ez da bai da klasiko hori ez, nola banatu aberastasuna, eta gaur egun galdera da, nola banatu aberastasuna gutxiagora etorriko den ekonomia batean, ez da. Eta nik uste dut, zentzu horretan, planifikazioaren ideia berrartu behar dugula, hau da, lehen esaten genuen desazkunde kontrolatu horretan, adibidez, jarri beharko dira proposamenak mahai gainean, nola banatuko dugun lana gure artean, eta errenta gure artean, baina aldi berean bermatzen guztiok ongi biziko garela, gutxiagorekin, baina ongi biziko garela. Eta nik uste hor, pentsatu behar dela, ikertu behar dela, idatzi behar dela, baina ezinbestekoak zaizkigula modu horretako proposamenak, eta esango nuke ere ausardia politikoa, ez? Planteamendu horiek mahai gainean jarri eta aurrera eraman ahal izateko. Eta konbentzitu egin beharko da, ze eta itzuliz pixka denek azaritzako horretara, baina zuk aukera balin badukazu eta ohitu balin badara, ze gaur-gaurko ez da berri-berria, letxu bat euro baten erosten, no? Etorreko zaizu bat esatera bi eurotan erosi behar dezula, bueno, hor badago
espero izatekoa da erresistentzia bat, edo kontzientzia maila oso altu bat daukazu, edo bestela da, zer lehen ordaindutakoaren bikoitza ordaindu behar dut, edo zertarako gastatu 2 euro, bakarra gastatu dezakeanean, eta euro bat hori, sobratu zaidana, beste zerbaitetarako baliatu, ez? Eta hori, bueno, eskalada ezberdina askotan dago, iruzur egingo ote dizuten edo tontotza hartuko zaituzten beldur hori. Bai, bai, kontua da hor, berriro ere, ez? Ez, bueno, planteamendu sozialista batera edo etorriz, ezin dugula laga, ba, elikadura moduko oinarrezko eskubide bat, ba, merkatuaren prezio sistema bidez esleitzen, ez? Horre, nolabait, interbentzio publiko bat, olako, ez? Prezioak egoko balira izugarri, ba, interbentzio publiko bat, beharrezkoa izango litzateke, ez? Nolabait, da, hau ezaguna da, baina aspiratzea ekonomia, ez? Behar sozial eta politikoetara ezagun nuke. Atera nahi zut beste gai bat, eta hori aisialdiarena da, ze lana aipatu dugu, eta nint nerone atera nahi zkaitik, baina lana aipatu dugunean, lan gutxiago egingo alin bada, aisialdi gehiago izango dugu jokin. Bai, bai, bueno, hori ulertzea lana eta aisia bereizitako denbora modura, bueno, ez dakit agian noso komenigarria den, ez? Egunean bost ordu pasatu beharko ditugu lango gorraketen eta gero libre. Bueno, saiatu beharko gineateke, ez? Pixkat denbora horiek ez izaten hain zurrunak, eta nola lana egoten integratua ere bizitza sozialean, ez? Ez izatea praktika guztiz alienante bat edo, ez? Ba, giro autoritarioa dauden lantegiak eta bar. Bueno, esango nuke, ez? Bueno, ez dakit. Bai, nik ideia bezala badukat hor. Bueno, aisialdia ditzen diogun hori zertara bideratuta daukagun, ez? Ez dakit, desiragarria da lan ordu gutxiago izatea, lanean denbora gutxiago pasatzea, baina gero zertarako, ez? Eta gero, baldin badak kontsumoan oinarretutako aisialdi eredu bat izateko, ba, ustete, ba, maila personalean, hobekuntza izugarria dela, baina, baldin badak, planteamendu zabalago bat egiten nahi baldin bagara, ba, ez dela oso bideragarria. Nor ere badagola beste lan lerro batez, eta hori izango litzakena, aisialditzat zer ulertzen den, zer egiten dugun, nola, ez dakit, berrantolatu daiteken, ze eredu asko daude, ez gabiltza utxetik, baina, bueno, aisialdi lanaren antonimo bezala, aisialdi hartzen badugu, hori horrek ere arrisku eta aukera antzekoak izan ditzakela kasu honetan.